Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Lekarozera joanen gara eta bertan Kortariko Bordan Julen Arburua, Artzai eta Gaznagilarekin solastuko gara, pixka bat nola doan Gazna denboraldia aipatuko digu eta berarekin batera ere Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria den Jose Mari Uztarroz izanen da, berak ere baloratuko du pixka bat Julenek egindako lana, eta gero nola ez, Jose Mari berak azaroaren 25ean uhartearekin ospatuko den Artzai egunaren inguruko nondik norakoak azalduko dizkigu. Ondotik Elizondora salto egin eta bertan ordin Lorenzorekin solastuko gara. Badakizue bera, beti ere artzantza munduan lanean ibili dela eta baita ere orain dela urte batzuetatik ere Euskal Txerriarekin berak kontatuko digu, bi hazienda hauekin nola aritzen den lanean eta baita ere lehendakari dugu Lorenzo Sarratea, bai Euskal Txerri elkarteko lehendakaria eta baita ere erronkari jatorri izendapenekoa. Berak azalduko dugu pixka bat eguneroko lana eta pixka bat ere nola moldatzen den edo zelan egin behar izaten den baserritik kanpo. Oraingo honetan, Kortariko Bordara etorri gara, Lekarozera eta badakizue beti ere Julen Arburua eta bere familia, hemen ibiltzen direla buru belarri, beraien ardiekin lanean eta nola ez beraien gaznak egiten eta Julen balaxe da ez, ja guztuan ongi sartuak gaude eta zuek urte osoan zehar baduzue lana zer egin eta hor zabiltzate oraindik gaztak egiten ez. Bai, urte guztien izaten da zerrin, baina, ja aste honetan jantzutuko dugu, eta, helduta gure urtaroi lasaien errain dugu. Bai, aurtengo denboraldia noiz hasi zenuten zuek? Erditzen hasi ziren azaroan erdialdera, eta gazna egiten hasi ginen abendu lehenbizien. Bai. Eta, guain arte esne guztien dugu. Bai. Demoraldi luzea, ez? Pixkoatik geroz da aprobetxatzen duzu alik eta gehien, ez? Bai, batzuk goiz erditzen dire, horiek tenorez egaten dire igual antzotuta larrera, bertze batzuk antxuek eta beranduxa barditzen dire, oain arte haitu gara. Bai. Pena hote, esne pixka baute, baina ja garaiare bada, eta mendirea pixka eta aprobetxatzeko ere ganbarra da tenorizko, eta holaxe. Bai, Kortariko Borda gaznategian azkenean zuek alde batetikan, Artzai Gazta elkartean zaudet, ez? Gogoratuko du zer den Artzai Gazta elkartea? Bai, Artzai Gazta da, bakotxa bere hartaldeakin iten behar du gazna, ezin du esnek erosi, eta normalean izaten da familiarra, familiakoen arten bai bildosetik eta salmentaraino egiten dena, eta urtean 13.000 kilo azpitik produzitzen duen artzaina erran dugu. Bai. Eta Artzai Gazta barruan egoteaz gain, baita ere baduzue, zuen gazna bat behintzat Idiazabal jatorri izendapenaren barruan, ez? Hoxe, bai, Infernuko gazna Idiazabal jatorri izendapenekin, eta Kortariko gazna Idiazabal jatorritik kanpo, baina gazna berbera da, esne berberakin egiten dugu, eta bat normalen Kortariko fresko xau saltzen dugu, eta Idiazabal pixka zahartxau. Bai. Baina esne bera ekin. Bai, zuen kasuan 2018a izugarrizko urtea izan duzen, ez? Sari aldetikan, salmenta aldetikan, uste borobia, ez? Bai, kistun urte izan zen. Gazna inginuna dena erresaldo ginuen, sariek zirela medio lagundu zuten haunitz. Eta, amesak ziren sari batzuk lortu gintuen, eta horrek geldituko dire. Igual behartzetu batrako, baina, hori bintzat horre ongo dire. Gogoratuko dugu ikusentzulei, ez? Sari izan du ziren. Bai, maiatzan izan zen Gurmetekoa Espainia mailan aurreko urteko gazta honduekin igazi ginuena. Gero uharterak hilen, Nafarroko txapelduna. Gero iraian Ordiziko txapeldun berriz. Euskal Herrikoan gelditu ginen bigarren, eta urte bukaeran txapeldun artean txapeldun gelditu ginen, eta urte borobila. Orduan ez, hobetzeko zaila. Bai, arrantzai. Bai, eta aurtengo denboraldian, Epatzean aldu, ez? Orain dela berriki oantxe prensan agertu da, Londres alde hortan ere sari pare balortu dituzu, ez? Txapelketa batin. Bai, egiten da Greataz munduko alimento 12.000 alimenton artean edo inde txapelketa hori, eta bi izar
lortutugu bai infernuko gas naturalakin eta bai ahumatuekin, eta aski konte bai. Bai, hori da. Hemendik kanpore tortzen bada, pues, guretako pues, handi da azken. Bai. Bueno, azkenean artzaintza mundu honetan urte osoan zeharrin bar da lana, ez? Badakigu lotuak zaudetela, lurrei lotuak zaudetela, bertako arrazarekin, latxarekin egiten duzuelan, eta bueno, ja poliki-poliki ja urteen poderioz, ja esperientzia hartzen, tamaina bat hartzen, eta lana isa egiten da, ez? Bai, behin ja martxa bat hartzen duzunean, pues, bueno, badakizu nola segitu, hasieran izaten dire, nola, proba unitzin behar, zure nahi duzunei aurkitu arte, eta bueno, orain ja, pixka bat tamaina hartuta gure horri, eta urte guztien segitu behar den lan bat, da bidudik, orain nahiz antzutu, bai gasna, pues, berti behar duzu zeintzen segintu, ardiek, bai mendien edo hemen direnak pixka bat vigilatu, urrengo urte behira ja hasi behar delako. Bai, garrantzitsua da latxaren barruan ere genetika, ez? Latxa asko betzen joan da latxa arraza, eta zuen kasuan ere kasu egiten duzu asko, ez? Bai, alik eta ardi honen umea guztien saiatzen gara, eta pixka mantxo mejoratzen urtetik urtera esne gehiago atratzeko ideiakin. Bai. Galdu gabe, urtero mendira gatea, eta arraza galdu gabe bintzen. Bai, gaineraz, gas nahiteko horretan, pixka bat, baduzu zuen gasna hori jakin. Ze motatako gasna egin, eta lortu duzu, ez, pixka bat, ekilibrio bat, jakitea zuen gasnak badu, nortasun bat, eta horreri jarraitu, ez? Bai, gasnatei bakotxek izaten du bere linea bat, eta hasieran egituen proba honitz, azkenean esne diferentea da leku guzitan, eta zure klima, bai alimentazio aldetik, zure etxeko hoi behar duzu bilatu, eta nik uste ja linea bat lortu dugula, urte guztien gasna igualtsu bat lortzioi, eta konten bai gero, sari ez aparte ongi saltzen dugu, eta sari hauek tortzen badire, jartzen datzute lan ongi egiten izarela, eta animo bat da, alde hortatik ere. Gasna egiteaz gain artzantza lanetan ere aritzen zara, artzantza lanetan aritzeko ere, zakurra duzu lagun, eta ikusten da, zakurrakin ongi moldatzen zarela, ez? Pixka bat ezagit horren inguruan, badakigu ez, pixka bat animatu zarela, Amaiurko artzaizakur txapelketara ere joatea, eta beste ate bat, ez? Ezagit nola hartzen duzun pixka bat esperientzia berri hori? Bueno, ongi ez dakit hiltzen gara, baina etxeko lana egiteko ongi manejatzen gara. Zakurri gabe horren berean igual gauza gutxien eginen, ardikin. Azkenen ardik ere ohitu direz aurretara, eta orden zaila da gabe ibiltzea. Eta konkursoan, proba ingo dugu, nahi zuten proba egitea, Amaiurkoak ere nahi zuten animatzeko, eta proba eginen dugu, abertzeratzen den, ridikulok ezpo egiten konte. Bai, azkenean baloratzen da, ez? Azkenean, hartzai gazte batek, olako txapelketetan parte hartzea, badakigu lan zailak izaten direla, ez dela erreza etxean aritu eta gero kanpoan lehiaketan nola aritzen den, guztiok hori badakigu eta baloratzen da, eta zoriontzekoa, ez, pauso hori ematea, ateatzen den ateri aurrera, eta jendeak ere horrela ikusten du julen, osea, espero dugu esperientzia hona izatea eta jarraitzea pixko bat, ez? Behar da, ez, pixko jende berria eta hartzaizakur txapelketa bat egite dire, azkenean txapelketa batzu dire, realitatean zu diozun bezala hartzaiak eta zakurrak lanean aritzen zarete, eta ez dela kanpoko gauza artifizial bat. Ez, errealitate bat da. Gero, konkursoan ardiz aparte banderinak eta badira, hori ja bakotxa bere trebezin arabera izaten da, baina, hori izaten da pixkat jende kanbioa, gero jende hauniz izaten da, eta zakurrere gaztea da, 2 urteko zakur beda, nola ematen da. Ez da nerviosten ikuste lan poi bat iten alko duela, baina, egunek izaten du gu bezala, eta ezin da erran, egunari atorte. Eta, gainaz, zakurrak esanen du zele, txeni ibiltzen ez, ardiekin ez, banderinekin ez, orduan, utzi bartzai aukero hori ere, gogorik ez izatea edo hain abil ez izatea, ez, azkenean... Ulertzeko gauza bat, azkenean ez da banderine usatu, usatu da ardiekin eta banderiren ikuste utziko duen guretako. Eta gero, hartzai eguna ez, gero solastiko gara Jose Mari Ustarrozekin ere, uhartarekin ospatzen den hartzai egunaren inguruan, eta horrat ere, gustora joaten zaite zuen gasnakin, ez? Bai, egun eder bat da, hainbertze ekitaldi izaten dire, eta gu postuei hartzen dugu,
eta bai izaten dira ardi moztaldeak, bai ardi lehiaketa, gero salmen zakurren ere, eta aski egune darra izaten da, inbertzien debiltzen da, salmenta ona egiten den puntu da, eta gustora baten gara bai. Bai, eta bueno, hor ratxaia berriz ere hartzen duzuen aurten ere ez, baina, bueno, badakigu zaila dela ez, azkenean maila altua izaten da, eta, bueno, askotan ere, bueno, saiatu behar da, baina azkenenik zuen bezeroak dire ez, esaten dutena, zuen gasna ona dela ez, saldu ezkero dana aurrera. Bai, hori da importanten azkenean saltzea, eta sari etorri ez, pues, bete segituko da intzinet, tarteka ahertzioi ongi izango litzake, baina, bueno, jaz bezalako urtea zaila izin dekasi seguro izatea berriz, baina, bueno, saiatuko gara. Bai, honat, zuen kortariko bordara, zuen baserrira, gasnategira, jende asko hurbiltzen da gasna erostera ere, edo? Bai, oin uda partean eta gehiago, eta bai, gero eta gehiago, kanpotarra ere ibilki da. Eta, bueno, infernuko rotatxo, hartzeko bordara ere etortzen da jendea, pasan gaude, eta gero bisitekin bai. Egun hauetan kasik egunero batugu bisitak, eta bai. Jendeak usten du, baloratzen du nola egiten duen lana, zenbaitzuk garritzen dira, zenba lan badagoen gasna baten atzen, ez dakitenak. Leheno uste dutenak erresa dena, baina azkenean ez baita gauza erresa. Lan bat lotu, eguneroko lan bat, eta, bueno, lana ongi inezkero, produktu matatatzen dena. Oso ongi julen, zorterik hoberena, bai Amaiurko Artzaizako txapelketa horretan, baita ere, heldu diren gazta edo gasna lehiaketa guztietan, eta garrantzitsuna, espero dugu, konsumitzaile guztiak orain arte bezala, zuen gasnak erosten jarraitzea. Eskerrik asko julen. Mil esker zuei, izan ongi. Kortariko bordan jarraitzen dugu, eta gurekin Jose Mari Ustarroz dugu, bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria. Eta Jose Mari, hementxe gaude paradisuan, ez? Ardi latxaz inguratua, hartzai gazte batekin, da... Ikusgarria, eta hoi da, hoi da importantena, hartzai gazte batek testigantza hartu, eta gainera nola, hori da aipagarria eta postekoa. Bai, gu gustora, baina hemen bizitzen diren latxa arrazako ardiak, gustora, ez? Berarien habitat natural hau du, ez? Bai, hau da beren egoitza. Bai, Julenekin solastu gara pixka bat, berak ere apostu egin zuen ez, nahi zuela hartzantzaz bizi, gasnategi bat egin zuen, ardiak ere hartaldea onditu, eta gasna egiten hasi. Eta aski ongi gaineaz, ez? Pasadan urteko 2018ko urteko sariak guzti horren eredu, ez? Egitan borobila izan da, eta gero joan dan toki guztietan daukan prestigioan, nik ez bakarrik lehiaketatan, baizik eta ezagutzen ditut bere bezero asko, eta daukan prestigioa aipagarria da, eta zoriondu, eta horrela segitu, eta uste dut etorkizuna baduela. Gauzak ongi egin behar dire, dudari gabe, egunero egin behar ongi beti, baina etorkizuna baduela, eta zoriondu bera eta famili guzie. Bai, garrantzitsua da ez, Idiazabal jatorri izendapenarentzat ere, atzetik jende gaztea etortzea, pixka bat indartzeko oraindik are gehiago, zigiluri eta munduan barna zabaltzeko, ez? Lan egiteko modu bat eta bizitzeko modu bat, ez? Bai. Joan den urtean, uharteen irabaztea, horako persona gazte batek, aipagarria izan zen, eta gero ordizin irabazi zuelarik, dana jende guztiak gelditu zen, harrituta esan ez, hau nondik etorri zaigo, eta dano pozik horrengatik, gazte jendea sartu behar du. Eta gaina, nik uste testigantza bat ere eman duela, eta esan ez, beste jende gazte batzuek mundu honetan apostua egin behar dela. Beren gurasoak bere garaian apostua egin zuten, orain berek egin behar dute. Julenek apostua egin du, eta irabazi du, dudari gabe irabazi duela, eta segi beharko duela. Hori mantendu egin behar da, nivel hori. Horrela, Jose Mari, aipatu duzu hartzai egun ere, uhartearekiko hartzai eguna, segidan jarraitzen du zurekin solasean, eta zentratzen gara egun polito horretan. Guen arte. Gero arte.
Josemari Ustarrozekin jarraitzen dugu eta oraingoan Uharterakilen urtero ospatzen den Artzai egunaren inguruan solastuko gara eta halaxe da ez, Josemari, aurten ja urteak pasatzen dire eta 52. Artzai eguna ospatuko du aurten, bai. 25 gaur. Abuztuaren 25. Bai. Azkeneko igandea da, eta horregatik eguna aldatu egiten da. Hau da, goizenik izan daitekena 25. Ja, urrengoan 30 izango da. Bisiesto edo nola den, 31 beren 30 izango da. Beti ere, Ara Larmendi kultur elkarteak antolatzen duen eguna, ez, Artzai eguna, ja ospe handi hartu duen, eta hasieratik zu hor antolakuntza lanetan zabilana, ez? Bai, aldatetik hasi ginen, Alarmendi elkartea bea moldatzen hasi ginen, eta hau ja martxan jartzeko puntuan, hau egin beharra da. Eta gainera, ez gara gelditu behar Artzai zakurren lehiaketekin, baizik eta zerbait gehiago, gaztak, ardiak, ardikiak, eta kultura guztia. Hori da, ez, azkenean egun osorako egitaraua antolatzen duzue, pixka bat jendea jakiteko noiz hasten deguna? Bueno, goizeko 9etan ja hasten die artzainak etortzen, beren gaztak hautatzen, ardiak, dandanaia prestatzen hasten da, eta 10etan epaimaiak osotu, antolatu, eta ja, 10:30 hasten die gaztaleiaketatako epaileak gazta daztatzen, ardiak ere jartzen dire, hasten dire baloratzen handauden albitari eta teknikoak, ardin bostaileak ere prest eta momentotik beste hasten dire, eta gaztaferia, artisau feria, eta hainbat produktu eta jaki goxoak, eta ardo goxoak ere bai. Bai, hori da, beti ere, Artzai munduari lotua baldin bada, zuk esan bezala ez, alde batetik behar dire ardiak, atxal. Dudarik gabe. Ardiaren inguruan, beti ere Artzaiak gazta egiten dute, eta hor sartzen da gaztaleiaketa, ez? Gaztaleiaketa garrantzitsu, ez? Idiazabalen barruan beti ere. Bai, Idiazabalen barruan, baina badire baita ere, Artzai gaztakoak Idiazabalakoak ez dira, baina denak ardilatxarekin egindakoak, esne gordinaz, eta gainera zehaztuak, zertifikatuak. Norbaitek zertifikatu behar du, ekologikoak ere bai, eta baina danak zertifikatuta, danak identifikatu behar den bezala identifikatuak izan behar dute, bene registroa eta danak. Bai, Uharterakilen ospatzen den gazta lehiaket hori, Euskal Herriko gazta txapelketa izaten da, edo ez? Ez, hau da, sailkagarriak edo Euskal Herriko lehiaketan parte hartzeko. Hemengo gure lehendabiziko 10 joaten dire Idiazabalgo lehiaketara, Euskal Herriko lehiaketara. Txakurrek berdin, txapelduna nazioarteko lehiaketara joaten da, eta txapeldun ordea Euskal Herriko Artzai zakur lehiaketara. Bai. Nafarroko Artzai zakur txapelketa izaten da, arratsaldean ospatzen dena, ez? Hori. Eta, ardilatxaren erakus lehiaketa ofiziala da, hau da, eta gainera ez bakarrik Nafarrokoa, baizik eta nazionala, Peninsula guztiko ezagugarria da. Ardilatxaren arraza, alde batetik arraza bea eta ekoizpenetik ere bai. Antolaketa lanetan, suposatzen dute bolondrez asko ibiliko direla, ez? Azkenean jende asko mugitzen dagoen horretan, lehiaketa ezberdinak, erakusketa ezberdinak, eta herri oso inplikatzen da azkenean, ez? Bai. Aste hortan, aurreko astean, eta gero hurrengo astea, ez aste guztia horabetek, baino 150 pertsona baino gehiago mugitzen gara. Bakoitzak badugu egun bat eta ordu bat eta eginkizun bat, batzuk egunero ibiltzen gara, baino 150 pertsona baino gehiago. Bestela, ez da posible egitea. Uharterakil kokagunez ere leku aproposean dago, ez? Alde batetik Arabaldetik heldu direnak eskura dute, Gipuzkoatik heldu direnak, beti ere jende asko hurbiltzen da, ez? Bai, komunikabide hona dauzkago, autobia, gero Arabaldetik ere bidea, handi aldetik ere nahiko gertu bidea,
Renfeko geltokia ere bai, autobusak eta ere Gasteiztik hasi eta Iruñatik eta denetik, alde hortatik komunikazio aldetik oso ongi gaude. Bai, eta goizean zehar ardi latxari loturiko erakusketa lehiaketa ezberdinak, eta behar bada, arratsaldekoa Nafarroako Artzaizakur txapelketa hori gogotsu izaten du jendeak, ez ikusteko ez? Bai, ikusgarria izaten da, hor txakurrek egiten dutena, eta nola ez, jakin gure txakurrak gero gure herritik kanpo ere ekartzen dituztela sariak. Orain dela 8 egun, Antonio Alustizak hor Prades Tarragonako herri batean, han ere txapeldun gertatu da. Bai, hori da ez, azkenean Antonio Alustiza eta bere zakurra badakigu bere izaten dela hor nahiko buru, zaila izaten da berari lehen pusturi kentzea, baina saiatu behar da eta ikusten da ez, hartzaia badirela eta zakurrunak ere. Bai, eta batez ere gure arrazak, bertako arrazak defendatzen ditugula, bertako arrazetako txakurra bakarrik parte hartzen dute eta hori ere kontutan izan behar dugu. Gurea pixka bat defendatu behar dugu. Gure ardilatxa zerbaitengatik da, gure zakurra zerbaitengatik eta gure gaztak eta gure kultura. Bai, abuztuko azken igandean orduan, abuztuaren 25ean, hartzai eguna Uharte Harakileen, eta uda bukatzeko, pixua eta abuztua bukatzeko, plan aproposa, ez? Bai, gainera, herria zabala da, parkinak eta dana okongi antolatuta daude, eta goizetik joan eta jendea lasai gelditu daiela, arratsalderaino, Artzaizakur lehiaketa ondoraino. Han izango du, zer ikusi, zer ikasi, zer dastatu eta zer gozatu. Bai, eta eguraldiarena beti ere aipatzen duzu, zuken kartzen duzu, eta gutxitan sortatu da eguraldi kaskarra, ez? Bai, enkargatua daukagu, eguraldi hona. Badugu horrelako tratu bat eralko aingeruarekin, eta garantizatuta daukagu, 51 urtetan ez dugu arazorik izan, eta 52garrenean ere zalantzarik gabe garantizatua dugu. Bai, horrelaxe, batikan gonbitea ez ikusen zure guzti zurbiltzeko bertara. Ezagutzen duenak joango da, eta berriz ere joateko, eta ezagutzen ez duenak joateko gure hartzai egunera, hainbat gauz ikusiko duela, eta duda ere gabe ez zaiola damutuko eta gozatuko duela. Orduan, 25 arte deneri, agur. Bale, eskerrik asko, Jose Mari, zure ere azalpen hauek emateagatik, eta espero dugu danak egun horretan gozatzea. Mila esker. Ederki, eskerrik asko zuei. Bai. Hirugarren atal honetan, Bagordin gaude, Elizondo gainean den zonalde honetan, eta gurekin Lorenzo Sarratea dugu. Bera beti ere nekazaritza eta abeltzantza munduan lanean aritua, eta badakigu sektore honetan geroz eta gehiago eramaten dela diversifikatzea, eta zuk Lorenzo hori iten duzu, ez? Alde batetik Euskal Txerriekin aritzen zara, eta beste alde batetik, ardiekin, ardi esnea jaitzi eta saldu, ez? Halaxe da, ez? Bai, hala da, bai. Denboraz behiak ere baintuen, baina gero ja behiak endute ardi eta gero ondote patu gintuen xerriek. Bai, nahikoa ez da etxeko lanak egitea pixka bat, ez? Ziendarekin lana, eta zure kasuan lehendakari zaitugu Euskal Txerri elkartean, eta baita ere erronkari jatorri izendapenen, ez? Halaxe da, ez? Bai, ez da bakarrik hemen gaurko egunean ez da bakarrik ezin da izatea, saldoin behar da, eta saldo eta borrokatu behar da pixe, eta gauzoketan, elkarteoketan eta behar da sartu eta borrokatzeko pitxet. Bai, nola izan duzen pixka bat Euskal Txerrian sartzeko apostu hori, nola sortatu zen? Hoi izan zen pixe 2011 aldera edola, ez. Ni banuen beste lan bat ere, hartaia gelditu nintzen, eta ardiekin bakarrik pixke gelditzen nintzen murritz. Eta atrazen orduen pixke eta aukera Euskal Txerriekin, eta pixke enteratu nintzen nola zaien, eta iparraldeko jendeekin kontaktuan jarri, eta hartai gasi nintzen. Bai, orduan pixka bat Euskal Txerrekin, azkenan txerrek beste modu batera azten direz.
Bai, haune ez du zer kusteko gaur egunean dagoen industrializazio horrekin, ez? Hauk kanpoan azten dire, bertako arraza da, horrek erran nahi du, genetikoki ere ez dela lehenaoko arraza dela, ez? Orden, ume aixe guti horitu, manejoa desberdine da, beste manera bat. Eta haragi ere, lehenauko haragie da, ez oraiko razekin ari moldatzen, bertze moduetera, ez? Xingergutikin, eta holako, hoi. Bai, zuk ze tekin atatzen duzu euskal txerriari, gero ze komerzializatzen duzu edo nun eta nola? Nik parte bat eramaten dut alduderan elaboratzen dut, eta saltzen dut ferietan, eta hemengo dendetan. Eta gero beste parte handizkoena saltzen dut beraie, ja zuzenean, iparraldekoei. Eta gero hemen ere bato beste partikularrei ere, ez? Ematen nahi balimetu xerrikumiak hazi gero etxean hiltzeko, edo oia gizendu zerriltziteko, o lo que sea, holare bai. Eta bueno, ja urte kuadrilla bat euskal txerriekin da tamaina hartu, ez? Kontent? Ni tamaina ni ez du gehiago haunditu nahi. 10 bat zerrama ditu eta horien umeak egiten dut gizen dute horrekin nahikoa. Bai. Eta bueno, euskal txerriekin lanean, eta baita ere ardilekin, ez? Ardilekin nola antolatzen zara, ze irtenbide ematen diozu? Ni, bildotxak hemengo tratante eta bato bertze partikular ere bai. Eta esnea enakesak eramaten dat eta gehien bat gaten da erronkarire. Bai. Gertu parte txiki bat ere Idiazabal markako ere gaten da, baina gehien bat erronkarire. Bai, orduan beti ere, ardiak jaitzi behar dire, ezagik lan lotua da, denboraldi bat izaten da, moldatzen zara. Bai, xerrie, bazkatzea da urte guzti eta ardiena berriz ditzen da hilabete atzuk, aski, lotu egoten zenak eta beste parte txiki bat izaten da lasaio, ez? Mendire botatzen duzulek eta pixe lasaio, bai. Bai, prezio aldetikan, ardi esnearen prezioa, pixo bat kontent zaudete, edo nola dago merkatua? Bai, karo, beti nahi du gehiago ez, baina, kusi nola egon ginen eta orai, ez dago gaizki, izeten altzen pixo eta bekixiago ez. Pentsatzen dut izeten altzela, baina ez dago gaizki. Bai. Garbi dago ez, pixo bat beti borrokatu behar dela bertako produktua ez. Zure kasuan, euskal txerria genetikoki lurrari lotua, bertakoa dugu, ardi esnearen kasuan, jatorri izendapen batekin saldu nahi duzu, erronkari jatorri izendapenen kasuan, edo Idiazabalen kasuan, eta zu hortaz pixko bat ikusten da bertako lana egiteaz gain, nekazaritza beltzantza lana, badela hor beste lan bat, bulegotakoa, administratiboa, burokrazikoa, borrokatu behar dela, ez? Azkenean, behar da azkenean zuen produktuak kanpora ateratzeko eta duintasun batekin eta merkatuan zabaltzeko, behar da azkenean zure kasuan lehendakaritza hori egin behar da, ez? Bai, nekazaritza bakiu denek, nola ganden beiti, baina egia da baitugule erraminta batzuk launtzen dakun, eta hoi die sormarkak eta geroneko etxeti saltzio, eta hoi dena erraminta batzuk baitugu launtzen aldakutea, baina behar da borrokatu, behar da gainan egon, eta egunero, eta ez utzi geren, behar du gure menpe kontu erraminto, ez du guztena nola nahi, bertzek ibiliztela. Bai, eta ikusten da pixo bat konsumitzailea mentalizatua dagoela, ez? Badaki bertako produktuak balore bat badutela, eta alde hortatik pixo bat pausoak ematen ari dire edo baloratzen ari da, ez? Bai, beti jendea ez duena baloratzen, baina bai badela jendea baloratzen duena ere bai. Eta jendeai baloratzen duenai behar diozu saldu guk erten dugun, esaltzen dugun, ez du hauniz aldiz pasatu dek gure argazkiakin saldu dira hauniz gauz. Orduen hoi nola baitere behar da zaindu, ez? Jaketa baloratzen duten saldu behar dugu. Bai. Osongi, Lorentzo, ezagit guen jau da partean, abuztua baduie poliki aurrera, lasaiago ibiltzen zarete edo nola izaten da zuentzat abuztua? Bai, orai hemendik goiti hilabete pare bat bizpiru izaten da igual gure urteko sasoiniko oberena, bai. Lehenbiziko korteak eta ingintuen eta bigarren korteare batzuk ere bai, eta orai, esperantza bertze zerbait egiteko, baina, ja ardiei iztetik guztetik eta, lasaixo, bai. Osongi, disfrutatuzuk ere tenore lasai hori, eta, egonen gara. Mila esker, Lorentzo. Zuei.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi eta mila esker.